bigarrengo album hau, edo, erdibitutako albuna da, ez? 6 abestitako EPA da, lehenengoa, Barrutik izenburuz. Eta, baditu 6 abesti, eta gero 3 abesti extra, edo extender play, ez dakit nola ze izen eman dioten diskan. Eta bigarrengo diska honetan ere, hau izango litzateke, Barrutik du izena, euskerazko abestiak direlako, eta gure barruko zea hori azaltzen dugulako, ez? Abestiak pixka serioagoak dira, eta, kritikoagoak. Eta bigarrengo diska honetan, bigarrengo EP, bigarrengo parte hortan, Kanpotik izeneko 6 EP horietan, mestizaje edo azalduko da, ez? Lehenengo zati hau Barrutik, intimoagoa, sentimenduak, eta bigarrena pixka bat kanpora, ez? Kanpotik. Bai, kanpokoa, adibidez atzerriko haize batzuekin, ez? Hor, pixkat, mistura edo antzeko zerbait ikusiko da, azalduko da. Abesti horien artean izango da abesti bat, Marrokon grabatutakoa, arabieraz, erdizka euskararekin, gero erderazko abesti bat ere egongo da, frantsesez abesti bat ere egongo da, eta bar, ez? Italianoz, eta bai. Mokolo oso lagun mina, zen gure lagun mina berezikin erea, nire betiko lagun bat, ez? Eta oso barrukoa, ez? Nola ez, Barrutik diska honetan bertan izango da abesti hori, gure berari eskainitako abestia, gure omenalditxoa. Labur bilduta ere, juntatu ginen, boskote bat bezala, lagun talde bat, Tolosarrak danak, Iñaki, Fermin, Juanjo eta Tedi, eta boskote honekin igaro dugu lehenengo diska guztia elkarrekin jotzen, eta, hemendik Aranora joaten, ezta? Eta, bigarrengo diska honetan ja, aportazio berri bat izan dugu, Iñigo Asentxo hemen dugun pianista ederra hau. Eta, hortan gabiltza, oraingoz bigarrengo diska honekin, pixkat... Nire oroitzapen, minutu bati, eta zure ezbani, irauen erri, taupadak banaka, doazi esira, bihotza gezi, burua jeizten. Formazio berezia, murritza edo, pixkat... akustikoa minbarra zeon, eta, gu hirurak animatu geha, gehien bat, harmonia aldetik behar duen, akustiko batek derrigorrez behar duen harmonia hori ematen diogulako gu hirurak, ez? Batipat, eta,
gero mugitzeko eta pixkat elkarrekin topatzeko erresago delako hirukote bezala ez, seikote bezala adibidez, eta horregatik hemen gaude, hiruak. Bai, gaur pixkat, nahiko intimoki etorri gara, nahiko intimoa gara gaur. Nolatan bigarren disko bat bizatitan ateratzearen ideia hori? Ez da ohikoa izaten, ez? Disko bat ateratzea saia izaten data. Ez da ohikoa, ez. Bueno, berez, ideia hori, azaldu zana ideia, esate baterako, izan zen bitxurre bat hartzea bezala, ez? Izan zen diskaren zeuzkan nahiko arazo desente, ez? Ateratzeko edo denbora aldetik eta barrez, eta hortaz pentsatu genuen zer dinamikoagoa egitea eta aldi berean azkarragoa. Eta hortaz aterazan ideia, bi diska erdibitzearen ideia hori eta lehenengo diska ateratzea. Orain, bertan ateratzea momentuan bestela eta luzatingo zelako eta bigarrengo diska hori pixka geraxeago urtearen bukarera, urtearen bukarera aldera edo hurrengo urtearen hasiera aldera gutxi gora bera. Bi diskak oso relazionatuta daude, ikusten da, ez? Barrutik eta kanpotik ikusten da nola ez dago bukatuta. Lehenengo diska hori lehen esan dugun bezala, lehenengo diskaren edo EP horren abestiak barrukoak direlako, bai euskaldunak, eta bigarren diska hori EP hori kanpokoak direlako, bai atzerriko airez josita dagoelako, ez? Eta beti bezala oso ondo pasa dugu grabatzen. Divertigarria beti bezala, ez? Lagunekin grabatzea beti oso politia da, ez? Lehen esan dugun bezala, denbora aldetikan nahiko gaizki beti gabiltza. Denak gaude beste hainbat proiektutan sartuta eta hemenka eta azkenen ostras, ondo pasa dugu, baina bai, denbora aldetiken pixkat ez itxota, ez? Gracias.